Bisita sorpresa bueno, egun guztiei eta ongi etorri gaurko delegatzeko diploma banaketara. Lehenengo gauza, zorionak ikasle guztiei, delegatzen dago ondo amaitu ez duelako. Eta zorionak diploma lortu ez duelako. Baita ere, zorionak irakasle talde guztiari, baitutorei, nenotraula, eta baita, zuen ikaskolako ibili guztiak, ezagin zuen irakasle eta langile guztiei bai, zorionak eta txalo. Diploma banaketari hasteko DBH4A ikasleak mesedez ondaia jarri. Bere tutorea imanatxoko da, eta emango die diploma eta txapa edo domina. Oso benean pertsone bere, Bueno, hasiko gara diploma banaketari, Alessandra Alcón.
Arena. Maya Carregano. Noel Conde. Pedro Echeverría. Oriane Hernández. Guillermo Fuentes. Julián Campañal. Rafa Esposa. Efay Tony. Damián Eli.
Ustedes micrófono con la velocidad, azkenik eskerrak nahi diogu publikoek, Manu Txorro eta Horra Imanol.
Di mana coro,